Kaixo launok eta ongi etorria beste behin txorienera. Badakizue, zuen sukaldaritzako programa gogokoena. Bola bota dugu, ez? Bai. Hor badu degunero horrela dalako, ez? Bueno, bagu hemen gaude atzoko ajeakin, pixkate horre ITB maratoiko ajearekin, baina lanerako prest, eta prestatuko duen errezeta nahiko berezia izako da, izango da. Izokin konfitatua pistoarekin, eta horrela entzun da ez, toka gauzan normala ematen du, baina zupa daki zeru toke berezio, ba, okela. Ez berdina. Hau, ez dakit aipatu nuen, egun bat eusko kontatu nuela. Ingo duna, Martinenean, berezategin, hau, hasi bere, Lasarten jatetxea jarri zuena hasierako errezetetako bat izan zen, eta izan zen, egiten zuen urdai azpikoa, koipea hartu kendu dena, hori desegin egiten kendu lapiko handi batetan, eta koipe hortan gero, behin, temperatura jisten uste genion, 64 gradutara uste dut uste genuela jisten, eta sartzen genuen izokina bertan konfitatzen. Koipe hortan, urdai azpikoa. Guk zer erabiliko du urdai azpikoena ez. Bakizu, delegikatetzen egon gaela, elorxon, eta horriten dute salda. Oioekin indako salda. Salda hori iten dutena da, gero, beste lapiko batera pasa, iragazi iten dute, eta ordu batzuk usten dute, eta dekantazioz egiten da. Salda berajun, eta koipea gora. Ba, koipe hori berreskuratu iten dute filtratu, eta hoda azkenean, potien sartuta, oioan koipea. Ja, gogortu iten dara. Ba, guk honekin ingo dugu. Urtu ingo dugu, gero erromero eta eskaia sartuko dugu, eta gero, temperatura jaisten denean, gure izokina bertan, 8 minutu izango du, eta listo. Lagungarri moduan, pisto bat, baina pisto berezi ingo dut. Ez, nik etxean normalean pisto egiten dudanean, egiten du lehenengo kipula, gero bertara piper berdea botatzen diot, gero bertara botatzen diot kuiatxoa, alberginean egin zantzeko, eta tomatea. Martinenean ezberdin iten genuen. Txiki-txiki jartzen genuen tipulina hemen erregozten, berakatz atal batzuekin, azalak endu gabe, zori, pum. Hor, emeki amagoz bat minutu. Eta bien bitartean, hau egiten zen bitartean, piperrak alde batetik hartu eta 5 minutu salteatu iten genituen. Hemen, pixa, pum. Gero tipulinera. Gero, alberginiarekin berdin egiten genuen. Alberginiatak uiatxoa moztu eta 5 minutu zubizean, holako golpe bat ematen genion, horrekin lortzen genuen koipe gutxio txupatzea. Eta gero pistola sartzen genuen. Eta bukatzeko tomatea berdina, tomatea laukitan moztu, sartain berdina erabiliko, ez gara biliko aldatzen, eta hona sartuko. Gero espezia batzuk, albaka eta eskaia botako dizkigu, eta hor utziko dut dana 5 minutu, baina zapore guztiak eta gustartzen. Eta hori izango da, bueno, ba, toke, berezia, ezberdina geratzen da, pistoa, nik uste dut ezberdin geratzen dela, eta zuek ikasiko duzu beste modu bat pistoa prestatzeko. Betikoa beharrean, beste modu batean, eta nik uste dut beste ikutu bat ematen diola, eta benetan goxua geratzen da. Orduan hori esan da, lehenengo eta behin tipulina jarriko dut martzen. Hori da gero, hori da denbora gehien emango duena egiten. Jarriko dut olioa, koipea, kasu honetan, belarrekin, eta gero hori itzalingo du, eta urrutziko du epeltzen, eta gero jajungoa piperrak, eta gainerako osai guztiak, pistoa egiten, baina esan dago, kipulina hemen jungo da bakarrik egiten, eta besteak pixkat salteatu ondoren, 5 minutuan, tak, egiten du izkio. Bueno, beti gauza berriak, asmatu inberda zer behar jeskaren, Eta aspaldiko partez, ohartzen naizena da, osagai gutxigo daudela. Ze, azken aldean ere, ez? Araño, esparru guzti hau ere, ari ginen, kolonizatzen ari ginen. Bai, zaiatu berga pixka terrexagoa egiten. Bueno, nire gustatzen zaize hor, egia da, oin azken aldean nik egin dituen, errezetetan zurean zein nirean, errezeta berdinean, hiru lau gauza ikasten dituzu egiten. Bai. Eta hori ondo etortzen da, bai, igual, zezuek azkenean, guarnizio hauek, ba, pisto hau bera bakarrik erabili dalduzue, eta ero izokina beste gauza batekin, ezer gabe azar alduzue, eta batzutan ditu, hau gehi hau, eta orduan, bueno, ba, guarnizio horiek beste... Beste jaki batzuekin erabili dituzu eta hori ondo da. Hori da, azken finene gure helburue hori da, ez? Bazuei eskura jartzea holako, bueno, ba, daon guzti, sukalde ingurun. Mundu handi bat. Bai, mundu handi bat, izokinana bezala zigor. Bai. Egie da azken aldin edo gure eskualde hontan bat izokina aipatu eta segidan edo gogoratzen dula edo gehiago joaten galan Norvegiako izokinarantz, ez? Ba, hori, ba, hangoa balitz bezala, onena, baina aztu itxe zaigu gure ibaietan ere izokina badela eta hau ere kalitatezkoa dela. Eta historia berezi bat badula Euskal Herriko ba, gure esan dezakegu ba, kulturan eta ekonomian eta gauza gehiagotan ere bai.
Horren adierazlea adibidez, badira dokumentu zarrak, eta nola ez, ba, gure arbasoan, ba, memorian engordetzen dien olako altxor berezi hoiek. Eta noraino joaten den izokinan historia gure Euskal Herri maila honetan, bueno, ba, historia aurreraino. Deba Arroan, hor Kaingoko bazuloan, historia aurreko gizakik margotutako izokinaren irudik azaldu die. Orduan honekin esan dezakegu izokina eta euskal gizarten arten daon harreman hori oso luzea dela. Betiko. Hori alde batetik. Eta gero beste balde batetik ere esan dezakegu, bueno, ba, Euskal Herrin izokina arrantzatzeko sistema bat baino gehiago egon diela, eta hauetako bat nabarmentzea aldera, esanguratsuena edo da izokin nasa, bai? Orduan, ze sistema da edo zen kasu hontan izokin nasa, bueno, ba, hau modu espezializatu baten izan dezakegu izokina kantitate haundin edo eskala haundin arrantzatzeko baliozula. Hortarako ibaian pasarelan edo korridorean bi aldetatik jartzen zien sare batzuk, sare hauek ziela begia haundikoak edo esaten dena, inbutu forma bat eman, ez? Horrela, izokina sartu bai, baina atera ezin zen horretan, bueno, ba, izokin erruz izaten zen eta erruz arrantzatu ahal izaten zen. Guk teknika hori ikusi dugu Txiloko bidei batean, Tarrainskako gambak erosien, eta zantze sistema berdina zien olan, baina enbutu haundia erreka guzti hartu beharrean, hainbat txiki, enbutu txiki. Orduan zan hemen, zabala hemen olakoa, eta ero estutu itxezan, eta jute zien, eta hor zeukaten gainera argi bat jarrita nahita. Boia batean bukaeran, estutzen zen tokian, argi bat, eta argira juten zien. Eta orduan, baina ziren hainbat enbutu olako. Oida. Baina, bueno, gure ibaietan itzentzen olako arrantza nasa hauek, ba, esan bezala, baldin eta korronte handi bazien, garez eta handigoak izan behar zuen. Eta horrek zekarri zuen, ba, sistema hauek erakitzeak eta montatzeak, bueno, ba, lan handia zutela, baliabideak behar zirela, eta ondorioz inbertsioa handik ere bai. Orduan, izokinaren tokia Euskal Herriko historian eta kulturan eta ekonomian zer, bueno, ba, garrantzi sozioekonomiko handi izan zuen. Hemen aipatu izan du, behin baina behiagotan, hemen trena egiten nahi zianen, horre, bastan inguru, ez da, trena, horre, arauen artean, hor langilek exigentzi moduan zeukaten, astean, hiru egun baino gehiagotan izokinaz jatea. Ze bestela egunero joango zuten. Bueno, ba pentsa. Eta gaur egun behira zenbat, bueno, ze izoki mota haik, zenbat ordaintzen ari gara. Bai. Eta kasu hontan gaina asko izaten dela aztegietakoa. Baina tira, egi esan guk hemen kontatutako, bueno, pasartetxo txiki hau, izokinaren ingurun, zertzelkada txiki bat besterik ez da, ez? Gain axaletik kontatutakoa da. Hemen bertan, adituak kasu hontan, besteak beste Josu Narbarte eta Iñaki Sanz Azkuedie, beraiek argia hilabetekarin, bat baino honako artikulu gehiago argitaratu izan ditue, eta benetan, bueno, ba, ikerketa bat inda, oinarri finko batekin, eta, bueno, esan dezakegu hortik, ez? Josu Narbarte, kasu hontan arte historian graduatua da, eta arkeologian doktorea, eta Iñaki Sanz Azkue, bueno, ba, biologoa. Eta, historiaz aparte, bueno, ba, informazio gehiago ere, honako izokinan edo guri izokinan ingurun ere, ematen digue. Adibidez, hemen da hon izokin hau da, izokin Atlantikoa, bai? Bai. Detzen zaio Salmo Salar. Hau ez da Salmo Salar, o bai? Ez. Zergatik, bueno, ba, goen diken etortzekoa daulako. Beraien artikuluk irakurri eta, bueno, ba, hortiken atera dezakegu, izokina anadromoa dela. Hau da, bere bizitzaren parte handina pasatzen duna itxasoko urgazitan eta ugaltzeko etortzen dela ibaian gora, urgezara, ez? Baina kasu hontan negu amaieran. Ba, hoxe, ba, sartu zaitezte argia hilabetekarian eta bilatu, izokinaren inguruko informazio guztia. Ibaian gora doazenean, horrek ez dute zer jaten, etxeako bueltan, jangabe. Egoten dira, baina hori da, berez, ez da izen bate, beraien pisuaren ez da izen batekoa galtzen duten. Abai. Eta hori arrautza jarri, eta hilitzen dira. Bueno, ba, baldin eta ze ibilbide egiten duen ere, bai, ez? Motzagoa edo luzegoa. Adibidez hemen sona handina daukena da, honako bidasoan gora egiten duen izokina. Baina, zenbaterainoko bidea egiten du edo indo azken urtetan? Bueno, ba, Elizondo inguru edo Elizondo pasata ere iritsi omen da, hau da. Izokin gogorrenak, bai? 64 kilometro baino gehiago iteko gaidie edo indue hemen gure ingurun. Horrez esan nahi duen, emari egokin lagunduta bintzat horraino iritsi diela.
eta ez emari egokingati bakarri, baizik eta azken urtetan, bueno, ba honako esan dezakegu arrain faunaren fluxu egoki bat egon dela edo aske bat, ba presak kendu dielako. Bai. Ordun hori izan da lagungarrina, ba berriz bueltatzeko ze garai baten ere iristen zen horraino. Bai, bai. Gero presakin. Kanpora. Bueno, hemen tipulina martxan eta esandakoa. Wow, hori, eh. Hau da. Aitu. Esan. Onako txeko ronda behien gantza hori baldin bada, onuna omen da, eh, hori ere. Jangarrie. Ez baztertu. Haue, kontutan izan, diela, bueno, ekologikoan hasitako oioan da, oza, aski bilidien oioen koipea dala, eh, orduan. Bueno, koipea da. Hau hemen oliba erabilidu, eta hori de koipea da, dena bezala, eh. Bueno. Eta guk hemen, bueno, ez duguna, hau, ez du, jambear gero, guk egin behar duguna, konfitatu, gero atarako dugu, lehortuko pixka, eta nahi duguna, zaporea ematea, bueno, zapore berezi emango dio azken nire honek. Bueno, eta nik uste horre ere geruza bat ingo, berez, arrain gantzatxue da, berak ja, koipe bat badakarki. Nik izokina, etxian egiten dudanean, sartaia bere hortan bai. Jartzen dut plantxan, bai. Eta ez diot, oli hori botatzen ezer, eta zuen konturatuko zaite, koipea botatzen bai. Duela. Bueno, baina ibaian gora doan izokina arrantzatutako horrek, gehitxin martzaio. Ez da hola eta hola askatzen. Gutxio dauka. Ia batez. Esatizu, ez duelako, ia batez. Ez duelako jaten. Horrati ba. Azkenengo gorantza doan tarte guzti horren, da bai. Luze izaten da, eh? Baina, bueno. Bai, bai, baina bitu, elizondo baino. Bastane año. Baino ez da, eh? Izokina bakarrik iritsi bastane año. Es. Erotuta ibili egon zien horre. Ze ote da izemen. Baino misterio izan zen, sekretua izan zen, eh? Nor iritsi den edo zer iritsi den Elizondoraino bastaneraino, bueno, ba Espainiar estatuko loteriaren iragarkiaren kanpainako ekipo guzti esan genezake, ba bertan grabatu delako, honako spot hau edo kanpaina hau. Hau, txuta gauden beti hau nola da, buruzoi hori ikusten da, zer, vale. Despeik induela, zer? Horrean, no, edo jubilatu inda edo loteri egokitzu zaio, egi esan. Alata guzti zen de, hemen, usten bai oso behintzat, irizpide txiki-txiki bat, bai? Bota. Nahi egi esan, buruzoi, esan, hola gelditzu zen, bia, hola xe gelditzu zen, etiketa horrekin gelditzu zen, eta hola utziko deu, badakit izena eta bizena ere badakizkit edo irakurritu zein die, baina hola gelditzu da, buruzoil bezala, loteriako buruzoia. Kasu honetan, gizon honek sortea banatzezun, ez? Nei espotoik oso politiek iduritzi duzitzezken, urte luzetan hola xe iragarri zen, eta hori, ba bazuen bere xarma, baina azken urtetako iragarkik sensazionalistak edo demagogia malko erresa bestik ez du esaltzen. Azkenko hau bueno, salbatzen da. Ziozi salbatzen da, baina azken urtetakoak nahiko desente jolastu due emozioakin, bai. Eta egoera ere, bai, azaltzen da gutxi gora bera ezin den, iazko espota ez dakik gogoan daukezan. Koba, nik ez dut. Sekun ba, ez da jolastu, ikusi. Ba, ala ere, eta ikusi telebistan marzio bueno, izidunen. Ba, bida, azalduko izuz. Iazko iragarki honetan, bazen gizon bat, loteria etzuna erosi, eta ematen do pentsatzea langabi zintzeola, eta 20 € hoik, edo, bueno, edo loteriarako bideratu zezaken diru hori, bueno, ba, beste erosketak itxeko, edo bere gozetarako, edo erabilizan entzula, edo ez zaukela bintzat hori loteriarako. Ba, eta, bueno, ba, berak, ia egunero joaten zen garaibateko taberna hortan egokitzen da. Eta bapaten tabernari gordeta dio loteria hori, ez? Bale, sentimentala da, oso polite da, baina jo pelas. Zenbat eta zenbat pertsona daude langabezin, ez da bat bakarra, mordoa dao, eta loterie tamalez, ez zaio bati egokitzen, esan nahi nuke, etzaie denai egokitzen, hor bati bakarrik, ez? Baina toki askotaraino iritsi behar luke, kasu honetan hori salbatzeko. Ez alda hobe langabezie moldatzea eta loteria bideratzea laguntza bat, besterik gabe, ez beharra, ematen du beharra dela, loterik salbatuko zatxula, hori ez luke hola behar. Ozer, ez dakit, eh? Arraroetakoa, ez da gizemat, hortik zu bestalden norbaitango, baina nik sekula ez du jolazten, eta beti zenbat aldi zentzun behar zede, hor, eskolako kuadrian, ez da gizemat, danak, hartzeuteta.
Nik sekul ez dut. Tokatzen bada, tokatzen bada zigo, ba. Bueno, Galagardo batera konbiatuko nauzu, ez? Tokatzen bada zaizu ezuei? Bai, ea, tokatzen baldin bada, ba, hori, ez dila izan arazo bat salbatzeko, do, arazo horri beste alde batetik jarri bartzaio konponbidea, eta loteri izan dela ilusio bat, ez daki, besterik gabe, pentsamentu bat altutik bota dena. Hor da, gaina, ni beti esan dut, jolazten modu egunen batean, ez da, nola da, hori, Europako hortara jolaztu behar, ez? Zer, hemen loteri honekin, zen bat okatzen zaizu, ba, lauren mila, lauren mila, ba, bai, dirua da, eta bai, ondo da, eskertzen baino, da. Kendu, baina, eh? Hobeto amar milioi euro tokatu zero, ez, hori bai dala ona, bai. Horrekin nik igual, ba, txorien nuke utziko, baina, baina, esan nahi nuke, onako zergatan kendutare amar milioitik gelditzen zaizu, puxke bestetik kenduta, bueno, ba, hori. Osta, zema, hor kendu iten dute, ez, hainbateko. Unuko gehi, hogeita piko. Amar milioitik kentzen diatenakin moldatuko nitzake, ala nola. Bueno, ba, bia, gehiegi alde indeu. Notizia da, bastanen onako espota edo iragarki hau grabatu dela. Eta horretarako, bueno, ba bertan lantaldea edo hori da, kasu hontan, Jon Garaño, Jose Mari Goenaga eta Aitor Arregi, ez? Izan die bertan, ba, hau grabatzen edo zuzendu duten lagunak. Hortarako, bueno, ba, besteak beste olako efektu espezialak lortzeko eta elurreiteko makina erabili omen zuen. Hori bai, dena sekretoan, eh? Bai. Top esan sekret. Esan gabe zertako zan. Nei honek dedukzio batera eraman hau. Bota, bertxua. Sekretu eta misterioa mantentzea lortu ahal izan bazuen, seinale baztango jendea ez dela kuskuseroa. Bakoitza bere tokin bere lanen neharki, hor ibiltzen dela. Zaie da, ez, ebeti izaten da, ikusi kamarak ikusi ez dakiz eta, zaizate, eta zertako da, eta noiz, eta nola eta. Galdetuko zuten, ezingo zuten, ezerre esan, lantaldeak. Edo bez, bai, bai. Berakatzagotate ontsi behar. Oida, bere ezean. Baina bai. Alare burusoia izan bazen hor jageriko. Hombre, klar, hor jageriko izango. Burusoia ikusten dutean, eta ja, basak jakingo zuten, zer nondizi joan. Bueno, ba, Londresen bizio men da, bitu. Hortikene jo dezake, txiki-txiki olako zati txiki baten. Londresen bizio men da, eta bere gaiera haien, neonako enpresa honek esan honen zion, etzetorrela bat, enpresa nolako txureki. Bai, bera. Zortea banatze hoi, bai. Eta guain Londresen bizio men da. Bai, eta Turkia gara junta. Izigo, armez, edez. Bueno, hau ya da honek irakin dugu, eta izan dugu. Tu basei el dilu agian. Modan da, joder, hori ere bai, jaione. Zer, bai, Turkiako telesaia. Bo, Bilbao meiken dute, eh? Bai, telesaia baita. Bak izan da, graziosa, ni bak izan, lemunean egon itzen. Zuk esan zenuenean, zapin itzen. Hori, Turkiako telesaiana. Eta guk etxean dauzkagu jarrita kate bakoitza bere hizkuntza originalean entzun beharra. Eta ez da, programa bakoitza, marrazki bizudunak, eta hola ingelesez, da, edo Doraemon japonesez entzuten du. Eta kontua da, zapin itxe, ez da, ze katetan espainoloko baten, papatean nolat da, turkiarrez hitz egiten da, nik, ai, balaletxe hau izango da, ordo jaionek ikusten duena da. Ni turkiarrez ez dut ikusten, baina, bueno, bai, antzeko parezido. Zigor, zapin indarren gu gaude momentu hontan. Loli hor daukegu ez dakit tartitxo bat eskaintzeri bat daukegun. Bai, nik ingo duena hau, jaione, erosure kontu. Bai. Bixi-bixi, salteatu, bai hori, buelta atxu batzuk. Joa minit? Zank minit. Zank. Bos minitu bixi-bixi, eta ero honak eitu. Bale. Eta ni loli gana noa. Bale, hau nire kontu. Txorieni beti apain daukagu, baina beste puntu bat emonda. Txorienen, gauna kate joka dauzkagu, eta Aduna Gardenen ere ja preso dute, ez da, Loli? Bai, ja, bueno, baditxugu argillak, olentzeroak, ipotxak, arbolak, suaiskak, denetatik badago, ja. Eta jendeak gustatzen da, ez? Horrein jarraitzen doa paintzen. Bai, hombre, pentsazazu etxietan umetikillak daudenean eta politia da, azken finean, bueno. Bai, eta, bueno, ilusioare dakate umiak olentzero jarri ezkeroa bertzeo zekartzen duten, eta, bueno, badakizu gauza eta beste. Aha. Bai, egia da gabonak gehienean gustuko ditugu. Eta zer daukazu holan, hola pixkat holan gauza bereziak, ero eskaintzeko? Bai, bueno, ba, zuhaitzak daude, bai. Argillak daude, zuhaitza horiek apaintzeko traste bila badaude, gernaldak eta hori badaude, olentzeroak badaude, ipotxak badaude, bueno, egia da lore moztua, landariak ere, gorrixkan pila bat daude, eta bueno, ez da zaila. Etxe bat horrela gabonetako apaintzea, ez da zaila, eta gustora, guk gustora, eta erostera etortzen den jendea ere, gustora etortzen da. Bai, eta zure zen, gaina umekin iteko plana bada baita, ez? Artu, tamen, gozen argia jartzera, gozen zuaitza. Hori da, bai, eta, bueno, egia, denak gustora ezkenian, eh?
Eta zuek ere badakizue, gerturatu beraien hiru dendetako batera, eta bertan izango zue denetarik gabonetarako. Bueno, hemen jarraitzen dugu, txorien ezazoi honean, eta, honek, ja, bost minutuak, listo ez jaio? Bai. Vale, ba, bertanak eitu, eta berdin egingo du, berriro, olio pixateken jarriko du, eta, jungo naiz, kuiatxoa, nik uste, kuiatxo erdiarekin eta albergini erdiarekin, nahiko izango dugu, eh? Erki. Eta hauek ere, saltea datu ingo ditu. Eta bien bitartean, hemen, kipula erregostean jarraitzen du, eh? Baina? Eta nik gustatzen zaite, piperrak eta kuiatxo eta ja, haundixoak eta ikustea pusketako horrek uste. Pistoa niri guretzako guretxean asko jaten da, eta errezeta mundial bat pistoa na, pisto bilbotarrera, hor da, hau da. Pisto bat egin, eta ero arrautza batzu bota, eta horako arrautza nahazki bat egite. Beti ondo beratzen. Badituzu errezetak Bilbo parte hortan? Asko. Hmm? Egin handun, zurekin egin nuen pisto hori berezia, beltza? Bai. Bai, tomate saltza bota beharrean bukaeran, pisto hori bota genion, txipiroien saltza, txipiroi batzuk hori egin da saltzan, ba, saltza hori bota, eta pistoari eman zion ikutu bat, hori hori gehatzen da belbeltza. Puntaso. Puntaso. Bueno, alberginia, alberginiak eta kuiatxoa zuritu gabe, mesedez, erabili beraien azala, jateko dala. Jende hori horrein batzuk ez dute erabiltzen da. Bueno, beldurrik ez izan, bintzat azal horri beste goze bada, bueno, ba, nahi duzuela, ba, txuri-txuri edo, dena delakoa. Zuntzik utxio. Jatekoa da, jangarri dala, ez dala, patatana jangarri dala, ez du, ez dugu ikure, hi esan. Ni noizen baitxe saiatu izan naiz, ba, pixkat, bueno, ez? Ba, pixkat moldatze aldea ba, horra, estatu batu harrak, edo beste olako herrialdetan edo itxure delako, baina niz, zakarra itxe zait. Zeitxe zaitu? Zakarra, hauak. Ni, eta labean da, erretain izan ditut, eta fregitut. Bai, hor gelditza bueltaka. Ez? Bai, azala. Nik ez dut ustez, bai. Ez dut gazestazio hori, iristen izeneako meira, ia txikik dena jandituztelako. Amigo. Patata fregitu egiten ditugunean, burruka, nire egiten dira, baina bon. Hor bazien marrazki bizidunak etxekaltetxoak. Oitakoak ditezu etxen? Zintzuk. Etxekalteak, etxekaltetxoak. Ez. Bai, bai. Bueno, ba, marrazki bizidun batzu ziren eta umen inguruntzi joan. Baina, tira. Lengo gaia pixkat berreskuratuz, loterietara, bueno, ba. Egizan hori ez, ba, onako bota deun hemengo espitxonekin eta gero bat eta beste zer da loteri ez, ilusioa, beharra, edo, bueno, horrekin lotuta irabazliteke esan dezakegu zorian arabera da, irabazteko garaian, edo estrategia berezirik badao hor, ba, pixkat, ba, zeure ganatzeko sari hori. Badao? Ba, liburu bat badao argitaratuta bentsat horren igur, eta liburu hau argitaratuzuna da Richard Lustig, bueno, ez da nola goskatzen den, Richard Lustin, eta bera estatu hartu arrazen hila dago, oain hiru urte hiltzen. Aberatxa bai, bai, zinez, zeren eta zazpi aldiz egokitu zitzaion sari handiko ba, loteria bertakoa. Eta hori bilatua omen zan? Osa, berak, berak estrategia batzu zituen eta hil aurretik ba, liburu baten utzi zituen ba, bere testigantzak, ba, nahizun orontzako. Eta liburu horren izena da ikas ezazu loteria irabazteko aukerak nola handitu. Orduan, ba, bertatik hartutako ba, olako hiru truko esanguratsuenak edo, bueno, balirateke lehenengo eta behin bat, lehena gehiago erosi. Arrapazak txiribiton, noski, earki hasieratik. Vale. Osea, nire estrategiakin zaila tokatzia. Oso zaila. Baina oso zaila, ba, hor da, zero, hor irabazteko portzentaia da zero. Vale. Baina tira, ere. Baita, eta ez gastatzeko. Horra dik. Gastatzen ez dezunakin irabazita dukezu. Jaione, nik esautzen jendea, 6 euro gastatzen jula urtean gabonetan. Edo gehiago, edo gehiago. Baina, bueno. Hoy, bueno, sin más. Bai, ara nahi du nahiteko bakoitza. Baina, bueno, Richardsek hau argudiatzeko edo truko hau argudiatzeko esaten zuen, bat erosita, bueno, ba, loteria tokatzeko aukera 1000-tik batean dagoela edo egoten dela, beraz, gehiago erosita, aukera gehiago. Noski, hombre, oso eskarrazte izan. Esan dezakegu hori tontoke bakila? Bai, nire zenek ere badakit, hori matematika egin hori nazia. Bigarren olako estrategia, zenbakia aukeratu. Hau adibidez nahi logikoa eduritzen zai. Zenbakia aukeratu honekin, Richardsek esan nahizuna zen, intuizioari ez uzteko biderik, eta batipat makinak aukeratutako horri, ez, intuizioa hortzizi joan.
makinak aukeratzen dizuten zenbaki horiek saiesteko eta zuk aukeratzeko eta jarraieko zenbakiak ere ekiditeko. Bai? Aha. Adibidez, bat bi iru lau bost, ez. Vale. Edo behatzi zortzizaz pisei, ez. Bueno, igual zuek olako zenbaki arrarun zalezate, eh? Edo 0000, ez dakit. Bikotean osaban tabernan, bo, taberna hoian, ja, kendu indute, saldu indute. Hoiek beti daukate, zenbakia azken, boste, tabernan beraio egin eskutan, eta mapik urte. 0000 eta amabost, eolako zenbaki bat... Zenbaki gehi egidea baina... Bai, ez daki, bai, baina zan, zenbaki bat esatazola, hau, ez da tokauko, inoz. Eta da, tokatu. 0000 eta amabost, eta urtero, urtero, lote, zenbaki hori eta erna hortan da bakarrik. Baino... Eta jendia jolastu iten du, hartu iten da, ez da tokatu. Bale. Taberna utzi dute jubilatu indielako, ez, tokatu zailako, eh? Bueno, ba, bida, goen kalen, okerrez banabil, Jose Mariri tokatu zitaion 0000, oitakon bat. Ola, zenbaki arraroa, eh? Maria Luisak, da, jata tokatu. Seguru, gero jendia, nahita, zenbaki hori erosimo zuela. Norbaite. Seguru. Nei, bida, hau gertutik edo ikusi izan duet, eh? Olako zenbaki berezi bat nahi, eta interneten bila nun da on, eta eskatu ez dakit nungo administraziora, baina olako txintxinakoa, eh? Hor, nik laguma neukan igualatzen, ba, eskalatzen da biltzen ginen, juten ginen ez dakit nuna, eta ba, hortik hartu zazuta, baina gu, Katalunia aldoera askotan pasatzen ginen, eta nundi pasatzen ginen? Short. La bruxa de oro, ba, shortetik pasatzen ginen, eta sortetik pasatzen baina, hartu, iru zenbaki dut. Nienez jungotan kriston kolan, junitzen da, kolaba da hartu eta hartu nuen gasolindegi baten da hartu hemen shortekoa. Ba... Hombre, igual izin jabetu. Ez da pentsature, shortekok berezigi joe, administrazio bakoitza berezik. Zerrak izela, nik hori eman nio. Eta, bueno. Utsi da bezera esan, ez da ikero. Orduan, horretik ez zizeiten orduan. Atxiz. Sango zuen impostor. Ba, kriston kola zego, jaione. Ba, izan, geratuko zan... Ordu erri, guk eskalatzea gumen, guk eteko mendiru. Bueno, Richarren irugarren onako truko bat edo loteria elkarbanatzea, hau da, gastuk murrizteko adibidez participazioekin jokatzea. Bueno, balen esan deuna zenbaki gehiagotara bai, baina bida, hau, lehenengo truko horrekin lotuta onbartzun, bata besteakin. Baina, bueno, ba hoxe. Ala ta guztize, bueno, ba, liburu hontako aholako adierazpenekin ez dut inundik inora aurkitu, kandelan aipamenik, erromeroan aipamenik, perresilan aipamenik edo errezoan aipamenik. Beraz, bueno, ba hoxe. Horrek ez dute balio zertako orduan. Richardek behintzat ez zitun erabiltzen. Mm. Ta tripetik pasatzea eta bizkarretik ez dare. Ez dare. Holakoik ez du. Mm. Eta sortekoak erostea, horkoak ez dira, ez? Bida, hor zehoz esatezun, hobe gasolindegi, galdutako gasolindegi baten. Bai, baina hori, esaten, baina horre, egoten bide, toki batzuk, bera, ez dakit, ba, ez dakit nun, tokatu da, ez da izen mataldiz, klaro, baina ez kegero esperatzeza, horre saldu dela peste guztie baino, zei aldiz gehiago. Ez da, a ber, azken finen hor dezimoatan eta, bueno, ba, ez da, nola esaten zaion, ez da, oain ez zaitateatzen baino, kopuru bat, da, gauze da, shorteko hortan adibidez, daudela zenbaki gehiago, hau da, aukera gehiago da, hola, orduan, ba, probabilidaden aldetik, ba, zehoze tokatuko dela, fijo, ez da administrazio batek bost zenbaki ditun bezala. Anagian daude, hogeita amabost, berrogei edo berroita amabost. Hori da. Ni mundu hortan galdu iten ez. Txarran ez, eta beti inoiz, baten bat oparitu, segure ama beti erosi dut, eta oparitu iten dugu, eta hori eukiten dugu, bueno, baina argazki bat da, telefono. Nik ez du behiratzen inoiz, gero galdu, ez da, handik egun batu da, zer, tokatu zaigu, edo, ez, edo, bueno, tokatuko bat zai, abisatuko ziguten, edo, ez, igual ama bat batean hartu, eta juten gara baserriat ez da oan. Eta enteatu gara, berreun, ez da, bosteun mila tokatu zaizkio, eta, egit, Hawaira junda. Bueno. Bueno, kontua da, kuiatxoa eta alberginia egin da, hauek ero, barrura, eta hor jungo dira erregozten. Eta egin falta segun bakarra, azkenengoa, tomatea, eta tomateakin berdina. Ingo duguna da bai, hemen, eskaila da pasartuko dugu, eta albako ez batzu. Albaka ondo beratzen da denekin, eta albaka beldurra da. Eta ikutu berezi ematen dira, benetan. Hau hemen.
zehazetan laguntza nahi? Ez, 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 ez. Oin bakarrik imar duan arraia garbitu, oza, ez zur, oin dikemen baduz kemen, arantza batzuk. Oie, kenduko izkiot, eta gero, ekusi olioa horre urtu zaigo, ja, zapore hartu digo, eta hori, irurita lau gradutan dagoenean, atera, eta listo. Eta hemen, tomatea. Tomatea, ja, eta gero tomatearekin berdina, izan vale. Da prozedura berdina. Artu, bertara bota, partaia bero, bero, bi minutu, hemen, tomatea bi minutu, besterik ez dizkio mongo, eh? Listo. Eta, ona, gehituko diogu. Eta, bueno, apisto iteko beste modu bat, goxua, eta zein zan, gu egun abitu, benazken, ez benazken ez, kanfranken, aragoako pistoa da berdina, antzekoa, baina gero patatak. Patata baita laukitxo da moztu, frijitu iten ditu ezta aparte, eta erona saltzitu. Bueno, kontua da, jaione, nik ustut, oberena izango dela lanen jarraitzea, bai, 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 bai. Eta diru hortik atatzea. Bai, eta gero gauze ez da diru bakarrik, ez? Beste batzuk loteria edo zoriontasun hori gauze txikitan gehiago aurkitzen du. Eta garai baten zer esanik, ez? Gaur egun dena eskura daukeu, denetati daukeu. Baina adibidez, ba, pasaden menden, ez? Oain egun bat urte. Pasaden mendeko gehi garren amarkadan emakumezko bat gidabaimena izatea hori zen. Zerrote zen loteria kasu hontan. Bueno, ba, hau da Sofia Etxarriren kasua, bueno, ba, berak azkoiengo herritarra zen eta 1925. Urtean Nafarroako Diputazioak emandako gidabaimena eskuratu zuen. Bueno, ba, hola herri berrira olitera joan altzen, barazkik eta zerealak saltzea edo eramatea eta bueno, ba, esandakon arabera hobera, bueno, zendu zen. Hil aurretik edo babai aipatu omentzun horretaz gain, albide hori emateaz gain gida baimenak, bueno, ba, ibiltzezula ba, pixkatez, bere airera edo joateko naizun toki hortara, tokietara kasu hontan. Mm-hmm. Bai, ba, pixkat askatasun hori edo ematen zela. Hori bai, garai hartako nako muga guztik eta errespetatuz, 40 km/h muga. Eta maust urtekin atezun, eh? Hori da, bai, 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 bai. Bueno, ba, landagune hartan izan omen zen ere dut jarraian emakumezko askok ere gidabaimena eskuratu omen zuen eta bueno, ba, zeuketen erakin mugitzen omen zien edo bai kotxekin edo bai traktorekin. Eta ez hori bakarrik, han inguru hartan ere oliten edo herriberrin esan bezala ba, emakume taksistak ere izan ziren, ba, adibidez, aipatzeko Tere Prieto eta Pakita Mateo, beraz? Lehenengoa. Muxo handi bat, dauden tokin daudela. Zuse matekin ataren den garrantza, gaino? Nik atera nun 19-ekin. 19 bete berrik. Eta arro esatet gaino. Neon ipatu nun, dena. Dena neon ipagatu nun, ordaindu nun. Eta, garestia eta zen? Praktika asko? Ez, 13 praktika. Kaskezurren sartu zitzaien bidaia bat nahi nula, eta 13 garrenen esan nion irakasle eliste, ni gehi ozte den mago. Ni presna hoia, Ja, antxe Iruña joan, eta Iruñen... Taka. Ostra, aldea dau gu, ni Barakaldon atera nuen, la ostra. Zeban kotxe dago Barakaldon. Pilo, hori bai, ni junitzen, minimoa 6 praktika ziren orduan, 6-kin junitzen. Eta, ni, ondo modatzen zen kotxean, esan dezan. Eta, bajute, aparkatzeko eta aparkatu hor. Baina lotzagarria. Bi trailer sartzen ziren da, ni, no, horre ez, mesede. Eta antza trukua zeuken, ze erdian jartzen basu, tak, pinkatu iten dizu, antza. Ariñoko astean bati hori suspenditu zion. Olako toki handi batean izan aparkatzeko eta erdin, plam, eta ezin marduzu, pegauta ero bati, aurrekoari ero atzekoai. Eta ne, trukoa zeukala gero enteratu nintzen, baina hasiena ofenditu eta bukatu azterka eta ikusten zuen nuen esan dian aparkatzeko, horri donok aparkatzen du. Zaiago, ni zaiago, noin. Azakit, oain nola izango den, baina garai hartan ere truko hori hortaz aparte zen, zuk aparkatzen zenunen ateiriki eta linean sartuta zeunden ikusi. Ongi, aseguratu, itxi eta listo esan behartzen. Ja, bukatu dut. Bai, bai? Guri behintzat hola zen, han Iruñen eta bai, hola inbar genuen. Bueno, erki, bueno, oin behiratuko jaione. Bueno, normalen izatea, zamarra sartu albada. Ai. Bai, bai, ez erretzia hori da temperatura, benetan. Ez erretzeana hori da izatea, 60, ze, dutxa normalen etxean 40+ izaten du, 40. Zer, gradutan? 40 gradutan ez da baietan. Zer batean dut? Mesedez, 17, 18. Ez dakit, nik gure daukeu, ez dako termometroa. Wow. Ez da oitakoa jarri, bueno, holakoen bat.
eta egia da zenbatekin erretzen gara ja esaten zu. Uf, berreta batekin. Bai, o sea, hau azalau bai, baina atzamarretako gogorraua daukagu. Naitan hotza ta beru eskuekin hobeto mantentzen aguantatzen du. Ta babak baditzu areta gehi. Ba, areta gehi. Horrekin ja zen. 40 bat, Ez dakit zenbatean itzen da, Saunatronik. Ez daukat dutakuanik. Guk daukagu betikoa. Un regulatzen. Un ematen da gustoa da hon arte, Baina ez dakit zenbatean dutena. Bueno, ba, esan dakoa. Hau egongo da, gutxia, hau egongo da bintan, zenbatean da. Berrita bat. Ez, bitu, ba, igoten da, Eta ama, bost, ama sei. Berrita bat. Ba, hortzen bainatzeko mugia. Ba, hortik, ba, Bainatzen zartzeko mugia. Bitu, arnerioko terma, kanpokoak 36 daude. Talare gozo gozo. Jode, ba, nik kristo susto izan nuen honetan. Hartu, eskalatzen egon ginen guztiak, gero ara joan, batzen eiz kanpoan, igual, ez da, izemat, 0 azpitik 2-3 gradu, eta guan beratzen ordu bete. Baina guzti eskalatzen egon, ezer jangabe. Eta plop, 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 jo, ateratzen hasi, ezin, lauankatak kotxe hain. Baina lauankatak, eta holako barrita energetiko holakoa jan behar izan nuen, da, ja, bertan, han? Txokolate hon bat ondoan. Ez dakit, zer, baina zer bai dazen. Ufa, bueno. Bueno, bai, zuk itzordu da, okezo lolikin hortik da? Oguk. Guk, biok, venga, ba. Venga, biok. Hau utziko hori, temperatura hartzen, 64 gradu, ikuste duzu, ja pistoa dagoeneko egin da dugu. Bi buelta gehiago, gaz puntuan da, piperrepelz puntua jarriko dugu. Eta honek 64 gradu hartzen ditunean, izokina erditi moztuta eta gatzakin da piperbeltzakin onduta barrura sartu, azala gorantza, eta 8 minutuan. Ni zainduko ez, segizu lasai. Karri, bai, segi lasai. 64, Lau. Bueno, Loli, izokina hor dauka sartzeko ja egiten, barrukaldea zerekin txukundu behar dugu zaur, zekar dugu? Ba, beira, lore freskoakin egingo dugu, eukaliptoak, beti goxuak eta... Bai, bai, eta berde kolore hau, gorriakin horrela nastua eta argi batzukin eta horrela, ba, gure txurieneko sukaldea goxo-goxo apainduko dugu. Bai, ore, gero ekarri dugu pinu batzuk. Hau klasiko da, bai, kandelen bat piztutaren ere gustatzen zaitzuri. Kandela piztua ere goxua da. Eta, bueno, aber ze gehiago pentsatuko dugu, aber nola txuko. Zuaitza, bai, zuaitza jarriko dugu. Baitare, badakagu zuaitz bat, sorpresa. Eta opariak azpian? Baitare, jarriko itxugu. Bai, niretzat baduzu oparilla? Niretzat. Bai, izokina. Ah, bai, ongi, izokina guztua. Bueno, eta zer behar gehiago? Ikusiko dugu, aber martxa berian aber zer gehiago sartzen galdugun, edo ez dakit seguro. Ikusiko dugu, hori da, baina ikusiko dugu. Ze, aukera zabala hor aduna endanea eta gorbeian daukazue. Han, azkenean, bueno, ba... Loragintzarako, baratzerako, etxea apaintzeko, nahi duzuena. Ni, onartu behar dut, holako gauzak, loreak eta enaiz izan inoiz jarraitzaile eta zuek txorinen zaudetenetik, etxean, balkoian, politia daukagula. Eta barruan ere, loreak sartu ditugula. Eta zuek ere, berdin egin alduzue. Horretarako, bueno, ba, oberena, bertara gerturatu, eta bestela telefonoa, 945-6-2-0-2-2. Eta hori daukazue, adunan, gorbeian, eta... Endanea. Eta entanean. Bueno, nire esku utzi duzu, ez? Iru eta lauen zegoen, esan dakoa, bitu, oin bakarrik izango da. Ze, erakutsi nahi, esan dugu, ba, aurreratu baino hobeto erakustean nola egiten da dago. Katzez pixkat ondu, piperbeltza baita. Eta, azala, gogonantza dukagula, txak, barrura. Bat, bi, iru, eta lau. Eta hemen, 8 minutu jarri ditu denbora, honi jarri diot batean, suabe egiteko, 8 minutu, eta 8 minutu pasata ero, atarako du, eta ikusiko du barrutiko lapisa laranja dagoela, kanpotik egin da, eta xamur-xamurra konfitatuta, gure, baya, oio, koipe, berzena. Nora? Bat bi. Baina... ez. Bia, Lolik aipatutako guztik xarma dauk eta iesan eguberrik beste kolore batekin, jantzen dira zer. Bai, guk, nik nire etxian, txikitan goratzen ez egiten zala, eta gero, ez,
Eta oin, ba, bueno, ba, berriro, oin umekin da hori, ba... Magia hori bueno, berreskuratu esan nahi zenuke? Magia, magia beti onda hori txen. Eta jakionak. Angulak? Ez, angulak ez. Baina, bueno. Urte asko da. Bai. Bueno, esan dagoa, 8 minutuan konfitatu zaizkigu gure izokinak, pixat atarako du koipea holan kentzeko, eta, ba, bueno, izoki, ingo duguna goeba jarriko dugu hemen pisto goe bat, eta gero gainean, gure izokin xerra bana. Kontutan izan lehenengo sarrerakoak izan ditugula, fua jandu, alkatxofak... Hori dena imaginatu inbardazu. Hori imaginatu inbardazu, bai, bai, bai. Zer jendea ikusiko dolako busketa txikia eta zango dugu. Baina alare izokin ez da asko jateko. Nik uste razio bat dela, ez? Bai, bai, nikua. Honek ere bakoitzea honda bertamar ramo ditu. Ez du behar gehiago, eh? Izokinak koipetsua, azkenean bada arrai bat, Bueno, ba, ziztu baten hemen aipatzeko loli mekarpenak, ba, bai, egiesan, ba, hori, xarma berezie daukie, eta gaina eskuragarri ditu, eta oso oso ondoan, baina tira, olako gauza xarmangarriak ere, eguberri inguru hauetan, batipa talde batetik edo da sutondoa, ez? Egie da tamalez, gaur egungo etxetan sutondo bat ba, izateko edo hori eukitzeko aukerak oso oso urriak diela, oso gutxik dutela. Eta bueno, igual agian horreri irtenbide bat emate aldera honako Netflix plataformak duela 3 urte ekimen bat aterazu non pantalla osoan ikusiteken olako sutondo virtual bat, ez? Egie esan izugarrizko arrakasta izan omen zen. Badauka zerbait sutondo, zerbait magikoa guk etxean, haman etxean, lehen ba, haitxiken atxien txapa egin gendu, baina guk etxean sutondoa dukau. Eta, bo, nien eiz esertzen aurrez, toki hartuta da, nire ama eta nire bikotean artean. Aurrean, beraie, eta nire arreba izkina batean, orduan... Iru emakumeak. Atritxen atzen die, gogorrak egiten die, gaina aloko hartzen ikustean egurrak eta ez da inorra rimatzen bertan. Baina badauka... Hori bai, baina hori benetako, baina kasu honetan virtuala izan dare, horrek ekartzen baldin badu sutondoko historik konpartitzea... Eta jendea batzera hor onduan da hori bai. Ba, bejo onde jola eta ongia etorriak izan bitez. Etxe pila dene kusitu ditnik, olakoa sutondo, baina kalefazioa eta pelet, nola... Pelet, pelet. Baina gero irudia dokala, holan, sua ongo basa moduan da. Ados, ados. Sua aurrean holan, kusto geratzen zabe iratzen zer, bauze. Izokin, konfitatua, pisto gainean, baina atzera joan, eta astatzen besterik, ez egu falta. Maira. Bai. Oh, maian gode. Bai. Bai. Behen kapena. Onde izuela? Eskerrek asko, eta berdin. Bueno, izokina, gustatzen zu? Pila bat, zego zua. Bai, bai jende oso etxean? Bai, bai, bai. Gure etxean okura. Eta, bello, pistoak inaztu eta jandu alako baina, oin, holan, jaione, aher, olibak, azkenean, usai pixka botatzen zuen, baina zaporea, ni ez diotatzen, ez diotatzen, eman. Oioan hartzen dizu, behiak itxita, ez bazen du jakin, oli horre, oio gantzetan konfitatu dola, holan behiak jakin. Oandik hau iriki gabe, nau. Esan nahi, ez dauke oioan zaporeik. Jaionek zer esan gabeia askoa adierazten du. Hain nintzen, testurak nabarmendu nahien, eta egizan dao oso oso biguño, oso nago. Oso oso. Bai, oso xamurra geratzen da. Oso. Eta pistoarekin? Oso goxua. Mikaina zigor, bai. Behon daizula. Gaunei behira, mendeko zuen. Baina, etxian, barazki jalen bat bako zuen, pistoa eman bakarri. Eta beste gai, izo gaina, txekoi. Bikoitza, baina goxua dago biler naztuak, eh? Goxua dago horrela, bai. Eta animatu zaitezte, zizokina bada arrai bat, gehi egiten bada lehorra da. Eta, konsta egiten da jatea, orduan, animatu pixkat gutxixago egiten egin da jatea. Una. Bikain, ederra, bikaina. Bueno, ba, honekin zer, aste buruerako edo agurtuko geha. Eta astelenean zorko da? Bai. Bai? Beharko. Bueno. Badakizu, astelenean hemen bueltan izan, ni bai, behartuta ez, gustoz. Ah, bale. Bueno, ba, Loli, eskerrik asko beste ingurekin izaterren. Eskerrik asko zuei.
Eta zuei, eskerrik asko baita ere, eta eskerrik asko. Bai, iso hondi bat, bai, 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 bai,